Ahateari, anai arrebek ez zioten kasurik egiten. Hain zen itxusia, gixajoa, batzuek gainera iseka egiten ziotela. Egun batean, ahatea, putzu batera zijoala, ahateari eiztari bat azaldu eta... Lasai lagunak, ipuñeko ateak bizi-bizirik jarraitu zuen. Eta ate hau berriz, gonbidatuak eta biok jango dugu. Lasai. Kaixo lagunak eguerdion eta Maia, ongi etorri. Zer moduz? Eskerrik asko, ondo pozik, hemen... Eskerrik asko zuri, etortzegatik. Zukaldatzeko preste gongo zea, ezta? Bai, gauza errezak ipini, Erraz ingo du, erraz. Bueno, ate itxuzian ipuña ondo bukatzeko, ezta? Ondo ala txarto, segun eta zeine kontetan dauen, ezta? Ba, ez da, azkenean ipuin guztik ondo bukatze aldia. Txano gorritxune ipuinen adibidez, txano gorritxu kontetan badau, modu baten izango da. Amama kontetan badau beste baten, iztarize beste baten, da otxue kontau eskero, orduen ipuinak segun eta narratzaileen ordan, ondo ala txarto amaitxuko die. Bueno, hemen txe, Amaia, ipuin kontalaria zea, ilustratzailea, idazlia, biologoa ere bai, zenba gauza, ezta? Gauza asko, baina badanako lan etxe giruen enge, eta, hombre, egize da, kosta buiten jakule batzutan etiketa batzuk ez, ilustratzaile, idazle, bueno, horretan ibili ibilkenaz, eta, bueno, esan leike baietz, banazela. Ados. Bai. Bueno, eta ipuin guztik hasi beraldia behin batean daulakokin, Behin batean, bazen behin, baina ez da zetan nola nazi. Hasi genke ipuin bat adibidez, Josebak programa bat grau biaben, frigorifiko ezabaldu eta zeuken jatekoik. Bani hasiko naiz behin batean. Ondo dago? Zoragarri. Behin batean, bazen ate bular bat gazigozoa. Eta osagaiak oraintxe dijoazte, hementxe telebistan zuentzako. Beno, lagunak eta Maia, garatuko izuet pausuz pausu, nondik noa ibiliko gehan, ate bularrau gazigozuain eta arroz basmatiakin lagunduko deuna. Hemen, azteko eta behin, ingo deuna da, ate bularra dakau, koipia pixak enduko jou, eta sartai baten salteatu ingo deu. Behin salteatzen deunian, ingo deuna da, bertatik atera, eta bertan barazki goxatuko ditugu. Piperra, tipula moria, eta baratzuria. Hoi, nahiko goxauta daunian, ingo deuna da, bertan, pipermina, jengibria botako deu ere bai, eta hori hasiko geha botatzen, bai, patxoia eta pina. Pixka goxatu eta aberaztuko deu. Tomatiakin, sojakin eta ospinakin, bale? Ospina da balsamikua. Hoi alde batetik. Eta beste alde ingo deuna da arroza, erraz. Arroza oliotan goxatuko deu, behin goxatzen deunian salda botako jo, eta inda daunian, botako jo da, sesamo tostatu dakauna, nahaztuko deu, eta platera eratuko deu. Arroza, gainuntzeko osagaiekin ondo. Ados? Ederto. Erraz, ezta? Aurrera. Zukalden nola moldatzea? Eskaz. Eskaz? Bueno, zukaldien segun, jaten ondo. Oin hemen atzien ibiltzen esain ondo. Baina prestateko dituzu gauza batzuko, eukiko zor errezetan bat ezatezu. Gaur laguna datozetxea eta den gauze prestatu biharret. Urrengo galdera. Urrengo galdera, mesedez. Oso ondo. Bueno, lanien hasiko geta ikusiko dugu esemuz moldatzean. Hemen esate una erdizka ibiltzela normalen ondo dibiltzea, Ikusiko. Hemen dikan biharko ditut, 3 ale, bale? Ados. 3 aleatea, zuritu, eta xerretan jarri, adibidez. Vale. Nik muna izena da, ata txukuntzen. Ata esan deun bezala, ingo jotena da, kendu, koipe pixkat, baina koipe hori erabilingo dugu. Sarteira botakoet, koipia goxatuko dugu, ateko jo bertako grasa, eta hor ingo duena da gainuntzeko dana goxatu. Gio olio pixka gehiago berro, botako jo. Baina, ni uste hor nahiko ateko diola. Aderto. Bueno, eta aldi berian, kontatu behar diguzu,
azteko eta behin hitz bat nahi asko gustatzen zeiken hemen txirrik itxarraka ibiliko gehala, eta zuk azkenengo lana hortxe da, kasu, ez da? Txirrik itxarraka. Bai, alantze dituotzat, txirrik itxarraka, neupe asko erabiltzen dut. Txirrik itxarraka, tipi-tapa, holan, umien berba horrek niri asko gustetataz. Baduke holako soinu bat, musika bat, ez da? Tipi-tapa, txirrik itxarraka, taupa, plisti-plasta, da nik berbaiten duten nien be, erabiltzeituzu. Asko, hemen deun bat, da klik eta tap, eta... Bai, behitu, ni junitzan nian, ikastola bukatu nunian, junitzan sukaldaritza eskola batea. Eta, nire gaztelera etzan, bat ere ona. Eta deitze zien el onomatopeias. Bitxu. Bai. Zeatik gan, hori, ni beti txiki, traka, traka, eta el onomatopeias deitze zien. Ez que bada hizkuntza bat universala, azkenien, ez da? Bai, hortan agulertu ginen ja. Hori, eta mimikakin, jazta, salbaute. Ona, hoi bestia. Bueno, kontatu ze topatuko deun bertan. Ipuin bat da hori guztia? Ipuin bat baino gehiokin dago beteta liburuzka hori? Txirrik itxarraka da, album ilustrau bat. Album bat, ados. Orduan, ez da, ipuina ilustrau bat eta album ilustrau bat die gauzabit desberdinak. Vale. Album ilustrau bat badeko berezitasun bat eta da, irudixek berak, pisua ondize dekola, testuek besteku edo geixau. Komikila bezala esango genuke idea bateteko? Komikizan irudixek badeko pisu asko, baina doie binetatan, ez? Bai. Hemen antolakuntza ez doi holan, baina bada testuek narrazio bat, zeo zer esaten dau, baina ezin besteku da irudixe irakurtzie, historia bera ulertzeko eta bertan gertatzen da guztizia errapetako. Ondo emango nintzen nigolako liburu batekin, bai. Egia esan ni beti txikitan da liburu gairikitzen dituen, da marrazkik ez baseon, enun aukeratzen. Egize da laguntzen dauela, Eta getien bat baku bezala, biztakin asko irakurtzen duenak, ez da? Letrak ikusi gabe. Bai, egize da, irakurleek danetakuek dauz, eta emoten dau irakurle ona bakarrik dela, olako novelak irakurtzen, baina ez, irudizek irakurtiek badeko bere zera, bere xarma, eta horri bebalizo bat emon bilako, ez da bigarren mailako irakurketa bat. Ondo. Bueno, eta orduan, ze kontatzen dezu hor bertan? Bueno, hortxe agertzen da ume bat, dala bereziki trebi gauzak galtzen. Epa. Da nun eta zelan galtzen dauzen ez da sekule konturatzen. Da orduen bapatien amak, eitotza enkargu bat, amama gaixorik dau, hau ezeunen goiatzu, amama gaixorik dau, eta eruen gauza honek, baina mesedez ez galdu bidien. Da orduen umio dino, lasai, nere kontu. Ez dut ezer garrantzitsuri galduko. Eta orduen olantxek, historizie da, umiek zelan egiten dauen orga bete, mile gauzekin, amamari eroen bizako zenak, alan egiten dau bidien, tipi-tapa, txirriki txarraka, amamaren etxera heldu arte. Oin, bidien gauza garrantzitsurik galdu dauen ero ez, hori da hortxe kontetan dana. Zer da garrantzitsue, zer ez da garrantzitsue? Eta, hau guztiak, bertan kontate dituzu, ilustratu, idatzi, baino jende aurren eta holtza gainen eta bai kontatu dituzu? Behitxu, Durangoko azokan, justo ordurako heldu zan liburue, barikuen zabaltzen zan, abenduak bostien, da orduen heldu zan. Eta orduen txe hartu naben lehengoz esku hartien, eta gero sagu ganbaran bertan kontau naben lehengoz. Eta zoragarri pasu gendun egiz esan. Eta bertan, beti badakit ipuinetan, kontu hauetan, mesun bat helarazine izaten dezuela, ez? Bertan ez? Ez, nik behintzet idatzi eta ilustretan duten nik badekote eso zer, historizan bat, askotan niga zer ikusi zedeko nadana, eta zu hori idazten eta ilustretan zoiez, baina nik berez ez dau asmo bat. Gero horrek zeharka mesuren bat badeko edo ez dakit emozioren bat pizten badago edo hori ja bigarren plano baten geratzen da. Niretzako lehenko da... Batzui gauza bat, bestiak, ez da zertan gaudun mesu bat pasabiar, ez da? Ez, gainera hori azken aldizen oso tipikue da, gabiztopetan asko, ez daki zer lantzeko ipuinak, ez daki zer lantzeko liburuak, eta nik hortik urrun kokatzen az. Iruditzen jate lehengo izen bidala, historia berak zehozer kontetako eukitxie, eta plazerakin, ez dakik, goxatu, bertan murgildu, eta... Goxatu. Hoize da helburua. Eta, bueno, esan duen bezala, hori izan da zure azkenengo lana, baina nik uste ditut desente bildum eta desente liburuzka garritu zula, ez da? Bai. Bueno, aurretik lehengo, Dorotea albun ilustraue atara naben, 2008 batin ja urte batxo batzuk pasau diez,
Eta kontu da, etxe pare sarire aurkeztu nintzela. Nik aurretik eneuken honetan esperientzarik. Neuken harreman aur literaturagaz, ez? Neu irakurle talde batzuk eta bideratzen abezan, eta, ni oso salien azta, asko irakurtzen dut. Eta, pandemia gara izenan etxien, zerrein da, nik batzutan idatzi behiten dut, baina, etxegiru, eta beti emoten dau, egiten dugun horrek estekola balitzu, eta, total, aurkeztu nintzela, eta sorpresa handiz, irabaziei Dorotean historizek. Eta hortik zabaldu jatan, ate bat, uniberso barri batera. Eta orduen ordura arte, egon nintzen irakaskuntzan, eskola aktibo baten lanien, pedagogia aktiboen munduen, eta aldi berien irakurletaldiek eta bideratzen, baina hor jarraitu dut, sortzen, idazketa tailerrak, sormen tailerrak, irakurletaldi familiekin, umiekin, hor nau, aur literaturan munduen tope. Goxatzen, ez da? Goxatzen. Zatik, zuk ikasi zenun biologa izateko, ez da? Eta gero beste adar bat hartu zen, behitu hemen, Ez de tolillo ibota, Behitu zenbat koipe askatu duen, Ene, bai. Salda nahikoa gaurko errezetantzako, Bai. Eta gaina hola atankizton sustantzi jaukiko. Konfita ez hau txaldezu, konfite pato. Bai, ez hau txot. Hoi badakizu nola konfitatzen duten bertan? Ez hori zeuk ez aldu biostezu. Koipe honekin. Bitxu. Ateatzen du, atan koipe guztia, eta horretik gotean xamurra eta atan hain zaporia, eta hori iztarra izatea normalian, iztarra izatea beti. Eta iten dana da koipi atea atana, eta olio hontan konfitatu, xuan. Eta horregatik giltzea xamurra eta zapore harrak. Bai, egizia da jateko asko guztetatela, bai. Bueno, hau ingo deuna demen. Salteatu, vuelta eta vuelta, Zabekizu date bularrak egiten bada, lehortuitean da. Ingo deuna, vuelta eta vuelta, atea, eta gero bertan balazi guzti goitzatzen jungo beha. Bueno, Amaia, barkatu zatik anbostu indizut, eta zergatik gintzen un salto eskontzara, a ber. Nik, biologia ikesina ben, naturtzalie banazelako, ez? Bai. Eta gerora, egon nintzen energia berriztagarrien munduen, hau eta beste, baina gero ama izen nintzen. Bai. Da amatasunaz batera, hortxe barne iraultza handi bat gertatu zen ere baitan, eta orduan interesa, itzela eukina ben, umien askuntza, eskuntza eta alor horretan. Orduen hortan formau nintzen, eta eskola aktibo baten hasi nintzen lanien, eta horregaitek azken urtiek, hortxe, umien bueltan, eta, balor desberdinetan, zeixen lehike eskolan, baina etxien, eta liburutegizen, eta kalien, eta, badanien. Eta berri orduan formatu berri izan zenun, eta zea zizinen ikasten berri hor hizkuntzan azteko? Eine izendoaz ikasketak, baina apur bat pedagogia aktiboen ingurukuek. Hau da, apur bat umien behar izanak erdigunien ipintzen da bi esan, adibidez, ez dakit, Montessori, Waldorf, beste zer batzuk, beste korronte batzuk, oso importante entzute aktiboa, adibidez, komunikazio esbortitza, zelan komuniketan garen, zelan gerturatzen garen, zer dekogun erdigunien umien beharrak ala geuriek diesan, geure espektatibak eurekiko, errespeteten ete gabizen euren prozesuek. Zema gauza garrantzitsua izaten, ez da, aldi berien, ez da? Bai. Eta hoi guztia, geho zen, lotu zen unipuñan historiakin, edo... Beitu, ja gero... Edo zaude ere bai ikastetxe batean edo lanian. Ikastetxe batean egon nintzen, berrizko eskola txiki batean, eta gero ja hasi nintzen, amatasunaz batera bardin, hasi nintzen liburutegizetara joeten, umien aitzak izan, baina nigaitik, bebai. Eskubri duna benor aur literatura pilo guztetan jatala, eta orduen hori irakurle talde batzuk, eta ipin kontaketa batzuk, eta egin nitxun, eta hori bajunda gero Dorotea nagaz batera, azten, eta oin momentuen, jaen hau hori, eskuntzanen hau, eskuntza formalien esan daigun, ze banau eskuntzan beste erabatera, bai. Eta Amaia, ipin kontala izatez aparte, ze gauza gehiago dituzu guain? Eiken duaz solan, sormen tailerrak bideratzen duaz, behitu miren amurizagaz batera egin izen duaz batzuk, bai umiekin egin izen duguz, baina baite gaztiekin eta helduekin. Eta gero idazketa tailerrak, apurtxo bebai kentzeko bilurre idazketari, iruditzen jakulako dala gitxi batzuekin lehikien gauza bat, edo igual eukidoguz esperientzia txarrak, beti baten bat egon dalako zuzentzen eiken izen dugun hori, edo ez dakit. Eta orduen horri bilurre kentzeko, eta hoxe, sormenari bere leku eta espazioak sortzeko horren bueltan. Eta hortan nabil bat, gero irakurle taldiek, eiken duaz,
0-3 urteko familiekin bebai, ja txikitiketik. Iruditzen jatelako, hoxe ez, irakurketie bera, familian bertan be, sustatzen danien, horbe emoten da binkula afektibo bat, liburen historioan, elkarri kontatze horren bueltan, eta, hori iruditzen jate positibo edala, ez? Eta nola inbiar da hori hobeta, guk azkenian nik askotan, afaltzezu, eta venga, zein gode, eta beti bakizu, meka horrengo, telebista gutxi, beste gutxi, eta venga, esegi irakurtzea pixkat. Zuztezu, elkarrekin irakurri behar deula, ez deula bere kabuz utzi behar edo nola moldatu behar geha? Zalantza barik, elkarra zeikie, ezkau da gauza bat askotan pasetan dana. Umiek euren kabuz ikasten da bien momentuen, abandona hoiten dugu sortan. Ezu ja badakizu, zuk irakurri, zuk irakurri, eta orduen, bihurtzen da gauza bat bakartizia moduen, eta batzutan izenik ez sama bat, ez? Sama bat, orduen, gauza danak partekatute, beti di, hobiek, ez? Dudi gabe. Eta ganera, jesarten zaren momentuen ume horregaz historizia bat kontetan, zauz eskaintzen zure arreta guztizia euneko eunien. Da kalidadezko denpora bat. Ni zuri kontetan, zu niri alkarren zuten, eta hori orduen, pentsetot elitzakela sekule galdu biderko. Osondo. Ez dakit iru, lauzen badara, Ni beti irakurtzea bialtza ditut, eta venga, segi irakurtzea, eta gero, hori da, juntezea 10 minutuan, eta zerbaitekin jolasten, oseo egiten, aspertu itealako, alegi jazta. Eta gero zauzu telebista, baina benetan, umi eskaintzen dotzezunien olako momentuek, ez pentsau telebista hobi edanik hori baino, Nahi zurekin irakurtzen neon, telebista ikusten baino. Seguru nau, gura udabiela zugaz. Hombre, zu balin baso, telebista ikusten da, beha irakurtzea bialtzen baso, hor da hor da dilemie, hor bai. Bueno, hemen txe, lehen da biziko urratzak eman ditugu, Bai. Indeuna da, ate bularra salteatu, ikusezu hemen geho, ze zapore gelditzean ja, segituan zek kolore hartu honek, piperra bota deu, tipulare bai, batzut jagotako deu, eta jungo geha lehen da biziko erreportea ikustea. Ederto. Eta zehazki jungo geha, lenkonea jatetxea. Handan hau nahi tegu, eta gaurkuare, seguru, eharra daola. Guazen ikastea, eta zeituan gaude hemen, txirrek itxarraka bueltan. Txak. Txak. Eguardion, Joseba, hemen gaude hotel txurru eta restaurante lenkonean, beran. Ni Aitor Etxeberria nahi, sugaderi nagusia, eta nire emaztea Reyes, da hoteleko eta sugaderen gerentea. Enbar duguna da, erakina irakutsi, eta gero pasatuko gara sugadera errezeta bat egitea. Hotela eta jatetxearen izena dire txurru da hotelena, eta hori da gizona erosizuna etxe hau. Eta lenkonena da familiako beste abizena bat. Etxe hau badu 400 urte gutxi gora bera. Orduan zen defensarako arresi bat. Bazen guda bat, Euskaldun eta Frantzian arteko, eta hau zen Euskalduren etxea defendentzio. Guda bukatu zenean, eraikina hau gauza askotako erabili da. Bilboko familia bat etorri zen eta erosi zuten eraikina, eta egon ziren bizitzen 1980 arte. Lehen erratugun bezala eraikina bizatitan dago, eta zati batean orduan familia bizitzen zen, gaur den hotelan, eta gauden jatetxea hiltze fabrika bat zen, Puntas Paris. Gero denborakin fabrika itxitzen, eta hori gelitzu zen etxeko garajea. Eta 2000 urtean etxea, hotela bihurtu zen, eta garajea bihurtu zen jatetxean. Beste dato bat, polita da, oain dela 1 urte edo pixkaiko, etxea bazuen harremana polita Pio Barojakin. Eta dugu hemen manuskrito batzueko Pio Barojarena. Jatetxean badugu plater batzuek arraskata handia dutela, eta bada parrilla. Parrillan egiten dugu txuleta, rebellua, kogote, eta gero baitare tartar, estik tartar, da plater berri bat. Hori da plater gehiena saltzen dara. Eta bezero gehiena Gipuzkoarra dira eta frantsesak.
eta 110 izanen da bertako jendea. Orain sukalatera pasatuko gara eta gure errezeta bat kozinatuko dugu. Bueno, gaurko errezeta egin behar duguna da karpatxo foarekin. Errezeta hau itxian egin aldezakezue, zeratik lau osagaiak dira eta nahiko grasa da egiteko ikusko zuen orain. Lehenbizko lana izanen da solomillo garbitu, hori da puska guztik kendu eta erditikan zatitu. Erabiltzen dugun osagaiak kilometro zeroko dira. Mikuita, hemen bertan beran herrian erosten dugu, gero haragila lasartetikan etortzen da, eta olioa Nafarrokoa. Hartuko dugu mikuita eta laukita moztuko dugu. Eta solomillon erdilin sartuko dugu. Hor, egin behar da boro bildu. Zertik egin behar dugu ozgain sartu, eta egon behar da gutxienez gabat. Orduan hartzen dugu papel filmeakin, eta buelta ematen dugu, eta listo. Itxi eta ozgailu da. Osagaiak erosteko ikusi marzue pixkat foa. Foa hau ez da gibela egin gabea, da foa mikuit. Mikuit da egosia, orduan erosti mazue, erosi mikuit. Orain, ateko dugu ozgailitugan, ikusko zue aiz gogorra dela. Eta, inbar duguna da moztu. Moztu fin-fina. Zertikan fina, hori da karpatxo. Haragila oso fina moztuta, eta inbar duguna da plater bat bete osorikan. Orain dela, 3 urte izan genuen plater bat, irabazizula bisare. Karpatxo mino usoarena. Osea, usoaren petxuarekin karpatxo egin. Eta aurten egin duguna da, igual mino behiarekin. Eta ja platera bukatzeko, inbar duguna da gatza lodila bonpota, piper mina pixkat, jarriko dugu tosta batzuek, tomate lehorra, hola zati txikitan, eta olioa gaintikan. Bueno, Joseba, hemen gaude gure karpatxoekin, beran gaude, nahi duzunean etorri eta probatu. Mi esker eta agur. Hau paitor eta gora indeken platera. Ai, ama, irrekitan hoi jateko ere bai, ez da? Hoixe be, bai, danak. Hoi bukatuta ikusi dugu, guen hau nahi dugu ikusi bukatuta, ez da? Hemen, daztatzen hasteko. Besarka da handi bat eta urren arte. Gurian jarraitzeko, behitu hemen, zeitxura hartzen nahi dan barazki jaia. Hemen guen ingotena da nik. Pinatxok bota, paktxoia ere bai, eta gero bihar deuna da, bertan, behitu, jengibria, raiatuta, botako dugu, betu hemen mango izut, raiatzekua, honekin mamillateako jau, baina mamillatea baino lehenuo, betu honi txortena kenduko jau, tak, errezibiltzeko. Eta honei, asalak entzeko, betu. Alda, labanan atzekaldiak ginen, zuri gailuakin, baina goiarakin hola osondo itea. Hola, koteze, ikustezu? Errez doie, bai. Hola kendutena, nazu puntxan zatarrau labanakin moztu, eta mamillatea. Bale. Bale? Ederto. Venga, zure kontu hoi, eta nik esan dakoa paktxoia botakoet bertara, baita ere botakoet pinatxua, eta gero arrozare jarri berdet martxan. Bueno, zuki puñak, zen izu zendutakoa dituzu? Normalen gaztetxoentzako, ez da? Umetxoentzako. Bueno. Zatik, pentsatzen duen ipuin guztik umentzako diala, baina helduentzako ere badia, ez da? Bai, helduentzako ere badie. Gainera tradizioz kontetan ziren helduen artien, da gero umiek egoten zien tartien, eta entzuten zadi esan. Baina nik egize da, orokorrien ere ipuin kontaketetan, umiek egoten dila. Umiek eta gurasuek eta gurasuepe asko gozatzen da bie. Hori, seguru. Baina, segunda ze nordekoten aurrien, ipuin batzuk edo beste batzuk kontetan duaz. Ze eukiten duaz esaio batzuk bebai dauzela urtebiko umiek. Ordo norra dibidez, kantuen egiten dut asko. Kantuen pilo bat, eta guztetan jate asko liburuei musiki ipintie. Hori beti heltzen da beste modu batera. Eta gero nausitxo hauekin, apur badanetik. Ipuin tradizionala asko guztetan jate kontetie, eta holan, iguala hotzukoran askotan, zerik barik, liburu barik. Zureko guzti. Eta zuko esan desuna adibidez, hori liburuzka horiek ipuinez beteta daude, ezta? Bai. Eta hori guk hartzen dugu gurasoak eta guk ipuinoi kontatzeko ere almena pixka bihar da, ezta? Dano dekogu almena, ez? Dano kontetan dugu
nik esan, dano kontetan dugu zer pasau jakun egunien, zier. Baina zuk esan dezun bezala abesten kada, nahi abesten azten mana ez mekatxiz lama, gero aberre bitaztun behira. Egize da gero bakotxak dekola, liburu bakotxa edo ipuin bakotxa, bakotxak beretik kontetan dau, ez? Orduen oso desberdin izango da, zeuk zelan kontetan dozun edo nik zelan kontetan duten, baina goguaz, pasinoz eta ilusinoz eta ez dakit jalan kontau eskero, helduko da seguru. Beraz, arrakasta... Eta leheno aipatu duzu Dorotean ipuina, ez da? Bai. Zein da zehazki Dorotea? Beitu, Dorotea da, amama bat, bizidana holan baserri batenan landagunien, eta deko arazo potolo bat, itzela. Eta kontue da, etxie bete jakola euliz. Bai. Goiti bera. Orduen bera daugo gaitute zupentza, ogan era lehengo irudize holanda, dau sukaldien, hemen dana euliz beteta, sopan eulizek, hemen alan Oia, triskantza. Claro, Dorotea da, bago bizaute. Ez da, esan dut, gogaituta dau Dorotea, ez? Da, bera pentsetan, zelan lortu euli guztiak desagertzea. Zerrengo zeunkezu, Joseba? Usatzeko? Bai? Bueno, horra asko esate du, jarri, ez dakit, ez da, limoiak iltziakin jarrita, ez dakit, ke pixka jarri, ez da, kiakin usatu ite mendia, ez dakit. Ba, bitu, Ez dakit Doroteak... nondik helduko nion. Edo beste katxarroiek izaten dia bare bai hor txintxiklega jarritan bertan peatuta gehatzen janak. Hori behagertzen da ilustrazioen bertan badau, baina arepe ez dutza balixo, ez dutza ezer balixo, ze asko dekoz. Eta orduen bakizu zer pentsetan dauen? Galdera bat airien. Zeinek du gustoko euliak jatea? Zeuk badakizu ze animalik jaten dauzen eulizek? Sagusarrak eta holakok, ez da, ez? Ez? Bai, sagusarrak jaten da bezintxetu, bai, egize da. Besten bat, a ber, esan berdet? Bai, besten bat, a ber. Besten bat, a ber, eulia jatea, ez dakit, igelen bat, bai, hola, munenekin, Ondo sabiz. Igele jaten da bez. Bai, ez da? Kontu da, berak, erabakitzen dauela orduen, etxie armi armaz betetie. Bale, armi armaz. Orduen armi armaz jaten da bez, euli guztizek, baina oinara dekola etxie, dana armi armaz beteta. Eta orduen, gogaitute dau Dorotea, etxie armi armaz beteta, eta orduen, pentsetan dau, zelan desagertu, zelan desagerrarazi, zeinek du gustoko armi arma jatea, eta hor txedoi hor, arazue haunditzen. Eta, bueno, bauxe da Dorotea. Eta azken nian ze bilakatzea hori, zea, baso bat bilakatzea bertan, ez da, etxe barro, no ze? Bai, gero armi arman ostien badato igelak, igelen ostien badato zugiek, eta ez noi spoilerrik eitzen. Baina bukaera latza. Baina, konpontzen du arazua, edo... Bueno, konpontzen du. Beitu, bada ipuin bagainera, aipatu oguz ipuin tradizionalak, moduren baten, liburu honetan einotzan keinu bat, oietako bati. Eta, bueno, ikusten bozue, igual kontabaldeotzu bete, baina... Ez, ni pentseto polite dala... Guztiz kontatu bat. Ez, baina eske justo amaiera, azken horri zen agertzen da, azken horri zen. Baten batek esango leuke, historizie txarto amaitzen dela, baina gure badozu aukera dekozu, amaiera polit bat emoteko. Eta, ipuinak adibes, danak bukatu iten dia, hori bai txintxilikan da misterio bezala galditzen dia askotan, edo... Ez, ipuin batzu eizeuk emon bihotzazu amaieri, ez? Gelditzen da apur bat airien, eta ez dakizu ondo zerrengo dauen pertsonaiak zerrez, eta hori be polite da, ez? Ipuin askotan, norberape horri bidi emotie pentsetie zelan amaitzen dauen. Eta zuk pentsatu araziten dezu hor jende zuten nahi danean, edo goxatu arazteko pentsatu indu behar du jendeak, o argi eta garbi esplikatu behar dio zutena? Ez. Nik askotan egiten dutela da galderak, eta bakotxa saiatu da izela bebai beretik, ez? Zuk zerrengo zeunke egoera honetan, edo zer pentsetan dozuengo da bela honek, edo, ez? Eta orduen bai, pentsau, pues ala beharrez, zeo zerrentzuten zabixen momentuen, basabiz hor konektetan gertatzen ari dien gauzekin, eta basabizi zeure erantzunek topetan. Eta galdera barrizek sortzen. Zeipuinek hori da iken da bena asko, bai, galdera barrizek sortu. Bai, hori da. Bueno, hemen txe, earki guaz, no, zuaz horrekin? Bueno. Azalak endu dio zu bintzat, ez da? Nik ikusi oso ni pañoa errezauen jozule, Zuri rirri oso errez urten jatzu, baina betu. Ni pentsetan honen harrapatu eta pusketa errezan azona. Ni pentsetoia garbi dauela, Oso ondo, guaino. Honi ekin gotzatoina, a ber. Bai, hori behitu, guain ateatzeko horrei. Truko ezai dezu. Bueno, truko txua, hemen jarriko deu. Bai. Bertan beraz galditzeko dana. Haukenduko zuten hemen paretikan, ez elkartzeko. Baina, bera jarri, hartu hau, eta triki-traka. Bale. Bale? Oso ondo. Venga, hoi zure kontu, eta gamindikan kenduko izut. Oso ondo. Zagorretara botatzeko. Oso ondo. Zuk aldari asko aldao, ipuin barruan, ose?
Ipuinetan gauza bereziak ejate ditu ez da? Pozoiak eta bestiak eta ez da? Bai, beti, zukaldarizek eta zuk dinosu moduen, eta betu lengunien justo azokan be kontauna den beste ipuin bat, zelan sortu zien frutak. Bai, badau dortokaren ametsa deitzen den ipuin bat, eta dortokaren amets bati esker, antxe, frutar bolateko guz gaur egun da fruta jaten daguz. A ber, eta hori nola dijoa, ez dut ulertu hori. Zeratik andordokak, gozia sekan, edo itxasotik atean aizun, edo... Ez hau da, Senegalen kontetan den ipuin bat, tradiziozko ipuin bat, eta albun ilustratuen ipini da bioin, de 15:45 argitaletxiek. Eta orduen dortokak eukizaben amets bat, eta amestu zaben zeuela olako zuaitz erraldoi bat, eta aneuen frutak, baina imaginetan dozu zen guztizek. Bai? Ananak eta bananak, datilak eta hartoaleak eta kokoak eta mangoak, danak. Eta kontue da, esan zabela, joan zan beste animalizen gana, eta esagotzen injotametz olako zuaitz erraldoi batekin. Fruta pila bat eukezan desatzen, baina hori ez da existitzen, hori ez da egize. Eta esan, zelan ezetz. Amama koko, zarzarra da, eta seguru berak ezagutzen dauela, badekola arbola horren barri. Da orduen, lehoiek esatotza dordokari, zu txikiz ezara astiro zoiez neu joango naz. Eta orduen, antxe doie amama kokon gana eta amama kokok esateotza. Bai, badekot zuaitz horren berri, eta deitzen da omunborronbonga. Omunborronbonga, bale? Eta garrantzitsue da zuaitzaren izena gogoratzie. Esaten dozun momentuen, etxera bidien kontuz ezeixu atzera begiratu, ze atzera behitu eskero astu ingozu izena. Eta orduen holantzek... Hagan nahi astu zait, omunborrongonga, nola zara? Omunborronbonga. Omunborrongonga, bale. Eta orduen gogoratzen bozu izena, zuaitzan azpizien ipin eta fruta dana jauzi iten diez. Baina gogoratu inbiozu izena eta hori da gatza, atzera ez begiratzi, eta orduen animali badoi eta gero beste bat, eta... Erra izango zan, frutar boli eukitzia, Erra izango zan. Bai, fruta denakin batera. Batea, basa indu ondo, eta gainea emango zun udaberrin batzuk, udaran beste batzuk, udazkenen beste batzuk, une oro loratzen, ibiliko zen hori ez da? Denpora guztizan, Erlentzako eona. Noixe. Bueno, hemen txingo deuna da. Behitu hau gure errezeta gazigozoa zeitxura hartzen eiran, hau pixka murrezten utziko dugu, gigotako joia pipermina, botako jo jengibria, soja, tomate, bukaeran ospina, dena naztuko dugu, eta atakin bukatu ingo dugu. Eta hemen inbiaretena da, pixkat, huelta batzuk hemen, arrozai hau zeituan itea, 12 minutuan inda egotea. Orduan, guantxe jarri martxan, oliotan lau huelta, gatza pixka botako jo, eta salda bota, eta goxatzen utziko dugu. Eta bitarten ingo duguna da, beste reporte bat ikustea, jungo gea, ados? Primeran, gusan. Amaiana jungo gea, Amaia estudioa, eta behakin beti barne diseinuekin ikasten egea. Etxia txukun eukitzeko. Bitu. Guazen bertara, eta guantxe gaude bueltan. Eguardion Joseba, Amaia naiz, Amaia estudiotiken, hemen askoititiken, eta gaurko hontan barne diseinu osasungarri buruz hitz egingo dugu. Baldakizte gure etxinazke dugula sustantziatzuk ikustez dizenak eta hormona eta afektable ekibunak. Sustantzia hauek daude plastikotan, etxin dazkedeun traste pilotan, eta gure osasunea erain leikebe, eta kaltegarrisek izan leikebe. Dakizten bezala, Amaia estudion barne diseinu emozionalarekin lan aike dugu. Eta barne diseinu emozionala argixek, koloriek eta aparte, da baitare erabiltzion produktuk gure osasunin eraik kaltegarrik ez izetie da. Adibidez, sukaldatzeko gexenok zartai antiaderente hosek ibiltzitegu ez, eta ez gana konturatzen da zartai hosek pixkenaka gure jatekoa sustantzi toksiko hosek bota dituela, eta horrek gure osasunin eragin eukileka. Eta gexenak hosek ibiltzituen arrene, berez komendagarrixena die biziozoko burnizkuek o aluminixozkuek. Azkenin hauetan inberdeuna da antiaderentik zeteko truko ibili, nola ibili benetan ikisi inberdeu. Eta hortako, berez inberdeuna da, lehenengo olixoi pezardaxe berotzen jarri berdeu. Eta behin beru daukedulin, inberizko gulako tanta batzu bota, eta tantak lurrundu berrin, gainek aldin gehatzen bat eskigu horrek zaten du ja zartaxe preparaute daula. Eta hor ja gure petxoako pregiu berdeuna bota berdeu. Botatze deunien,
Ikuste baldin badeu ezin deula aragixe altzago adibidez pehaute geratzerako horrek zaten du oindikene ez daula inda. Behin inde da honien errez altzago alko deu. Eta errez ez da pegatzen. Da, oiuri hartzie eta esku hartzi pixket zartai berri hauei. Baina zartai hauek daukenuna da, askoz luzioen irango igula, zenin betireko ez dugu izango igual, baina zartasek asko irango iguela eta gure osasune ez debela kalteik eukiko. Sustantzi kimiko oseko disruptore endokrino ototxixon sustantzi osek gexen bat plastikotan da saltzeak txikegu. Eta eixazuk aldin, askotan, bai taperretan, eta bai botiatan erabiltzik egula plastikoek. Eta hemen importantena da kristela ibiltzia. Jateko hori perue baldin badao oso garrantzitsu izangoa beti kristelien gordetzie. Ze azkenien plastikun gordetzen baldin moguz, plastiku sustantzioie botatzen dihu, eta gu sustantzioiek tragauden gotxeu. Eta ez bakarrik taperretan, ez urbotiatan asko ibiltzitu plastikozko urbotiak, eta atzenin eraten nahi geha sustantzioiek. Orduan, ingo deuna da, beti aluminiozko botiak ibiliko txeu, o kristelezkoek. Zukaldin badaude plastikozko ibiltzen gauzek esore bai. Adibidez, jatekuk biltzeko erabiltzeko papel film o papel albal moruko gauzek. Eta hoxeke bai, zaiauko ez erabiltzen. Hortako adibidez azkedeu, erlien argizarikin eindeko olako trapuatzekin, o oial berezi hauekin, eta hauek itxe izena da, ondo heltzeie izteko, eta lortu laik edeu, bestikin ege deun efekto berdinen, baino produktu naturalak ibiltzen eta ez produktu toxikok ibiltzen. Azkenin ibiltatzen egin ganaten borozun da, sustantzi toxiko horiek kentzie zukaldetik. Sustantzi toxiko asko topatzikeu baitare garbiketako produktutan. Horregatik, adibidez, estropajo irabili berrin, hemengo hau erabiltzeia komendatzei ustet. Askoz gehiago irauteu, eta da kalabaza baten barrukin egin da dago. Emateu ezetz baino, estropajun funtzio berdine egeu eta naturala da. Orduan, ez dugu inungo momentun sustantzi toksikoik emango. Importanti baitere ze produktu erabiltzen egian gero garbiketako momentuen. Horratiken, nik egienak rekomendatzen da. Minegri, minegre berezi bat egotea garbiketako, gogorau, ontzi baten sartu berra aukedeu, eta ontzi hori kristelezko ez, eta hemen ingo deuna da, ure sartuko deu urberue, eta minegre. Tane asko gustatzen baitare bikarbonatatik tireite. Eta hola daukedeu garbiketako bai entzimerak, bai komune garbitzeko atzenien daun produktuik niretzako erainkorrenetazeko bat. Eta ez nik topa ditut lagagiazeko olako pastilla batzuk, dila baitare produktu toksikoik ez daukedenak, eta eskuzgarri berrikin ez daukedu toksiko ebitauetzeko, sino que lagagiazine bada aukerie gaur egunin olako produktuk erabilita ebitatzeko toksiko. Erabiltzen badi badu lagagiaza, temperatura baxu eta bajo konsumoa juteko, batzutan ez die ondo dezeiten. Eta ez bazaku behin ondo dezeiten pastille lagagiaz barrun, berrize jarri lagagiaza. Ez jan, ze lagagiazeko garbitzeketako ditzen jaui hoxek oso toksikoek die. Eta gure plateretan geratze baldin maie hori jan ingo deu. Horren oso garrantzitsu da ondo dezein deotie pastillak beti, eta nik badakite bajo konsumo ekologialetik egotu, baina nik beti intentatzete aldan temperatura altuenin ondo dezeiteko hau edanak eta ondo juteko gure plateretatiken. Ze azkenin batzen temperatura bajuen dijuenin ez di ondo dezeiten, segun zein. Gaur kontan ikisi dut zer izan disruptore endokrinuek eta ikisi dut gure zukaldetiken nola ekidin eta hola osasuntxu izen. Urrena hemenengo holku gexokin. Ezkerrik asko eta urren arte. Ai, ama, zeitxura hartzen nahi dan hau. Eta amaia, mila esker, zukin beti ikasten gaudeta. Bueno, hementxe, beitu, zeitxura hartu honek, murrizten nahi zaigu. Hemen arrozare, eharra itxura hartzen nahi da. Zeituan dena inda da, gau. Inbiar deuna da guain. Bertara botako deu, soja, tomate, pipermina, eta zuk raiatutako jengibre hemen da gaula. Botako deu hau, eta eundoko fundamentua emango joan nahi. Azkenengo ikutua. Gio, nola soja dakan, gatza botako jot, baina pixka bakarrikan, bale? Pixkatxo bat, hola. Sosito esibiltzeko, eta gero sojak emango dio, beste azkenengo ikutua. Bueno, zure amaia. Hor txirrik itxarraka, baina hor beste badao datasarta.
Data sarta. Data sarta, ez da? Izen berezizek epintxo guz beti, Data mordo bat ozen, data mordo bat, bale. Hain zuzen ere. Zer topatuko dugu, zehazki? Hori da ontxe, atara barri dugu argiakoekin, Euskal Herriko historia ardatz dekon jolas bat, karta jolas bat. Baina historia ez bakarrik kontuten hartute, historia politiko-militarra beti hoxe kontau izen da eskuela, badauz beste gertakari batzute bai, ez da? Kultura gaz, hizkuntza gaz, ingurumena gaz, erikusi zedeukienak. Genero ikuspegia bezain dugu asko, zazpi lurraldiek agertzie, eta orduen, badiez, 100 karta eta 100 gertakari. Eta kartaren alde batean badekozu irudi bat, eniauta jartzagoenak enjea, eta behien deskribapentso bat, eta buelta emoten badotzazu, dekozu informazio bardine, baina badekozu data bebai. Orduan, helburu nagusize da, Euskal Herriko historiaren denboraren lerroa osatzen joatie. Baduko erreferentziasko karta bat. Noiztika noaino? Historia aurretik, pandemia arte. Orduan saiatu gara bebai horre, anistasun hori, apur bat sasoidanak bebai, egon daitezela horre, adieraztik, ez? Bertako historia... Interesgarria. Bai, Josu Narbarte arkeologoak enja holan eun gertakari hoien argiako langileekin batera horren aukeraketa, eta bada bolako liburuzka bat, 70 horrikue, nun gertakari bakoitzan azalpentso bat bertan dauen, eta galdera bat behairien izten dozkun, gero gure bogu gehiago sakondu. Baina eta hoitan zukudeatu da dituzutanak, eta hortan ilustrazioetanak ebai zukindakoak dira? Ilustrazioek hortxe, enjau zeinauta jartzaguenak. Ni hortxe lantaldetxo bat gauz, data sartan, Josu Narbarte, eniauta jartzaguena ilustratzaile, eta gero Iñaki Zantzazkue eta neu, gu ibili gara hor, apur bat jolasaren alderdi ludikoa, eta guzti hori apur bat antolatzen, eta idazten. Eta Amaia, izki pizti, zer da hoi, zehazki? Hori da beste jolas bat argiakoekin atara genduna, edata sartan aurretik, eta da, irakurtzen eta idazten ikasteko, baina jolasaren bitartez. Orduen da material bat oso aproposa, ahoskotasuna, eta gero bertako fauna bebai, agertzen da bertan, ez? Eta, bueno, hori ondo torreko zainei, horrekin gini gatuko naiz, alde gatu? Bai, zeuretzako. Nun daude eskuragarri hauek guztik? Honek, argiakuek, argian online erosi aldozuz, eta bestelako danak, edozein liburu den datan. Onda. Bueno, eta bukatzeko, liburuzka txiki horiek bai, ekarrituzu, bilduma horiek, zer dira horiek zehazki? Poltsikorako poemak. Poltsikorako poemak, Saroa Bikandik eta Bixok, laguna handi batek eta Bixok atara genduzan, ze poesia batzutan ez dakigu zelan helarazi bez, eta egin genduna zan, poesia batzuk geuk sortu, beste batzuk jaso eta itzuli, eta ilustrau. Eta orduen badiez, poematxo batzuk lan, poltsikoen erenlek izenak edonora, eta kontau. Eta, ez topatuko dugu bertan, poematxo hori. Aldituzu kontago guretzako, hain txikik eta... Zenba den bat irauteu? Ez da gota asko gaur egun bat, parera minutuan da... Kantu bat, hau da, gure aikitek, egunero etxeko zukaldien abesten zaben kantu bat. Konta bengotzut, bai? Hombre, irrikitan. Gaina hemen ipuin kontalari bat eukita, hola, zure artien ideu ikusi eta ikasire, bai. Aprobetxan bidau. Banoie, eh? Bota. Goizaldian etxera, txakurra zaunkaka, baratzeko pikuan ontza ojuka. Sukalde ilunien atzue estulka, bere lagun zuela katue miauka, beizarra horroika, akerra marroika, bize juen ziela, astue ostikoka, oilarra esnatuta kukurrukuka, oilarra esnatuta kukurrukuka. Ze dotoria, ona. Aikike Gregorio hori omenaldia. Beitu hemen itzinda, beitu ze platerra errein deun elkarrekin, beitu hemen atiakin indeuna. Botako deunea. Razio ehar bat, hau plater bakarra izango zan. Hemen txola. Bertan, pesila botako deu. Bueno, hau gainuntzeko honea botako te bai, aprobetxatzeko. Eta beste pixkat, bertara plateria. Bueno, eta zurekin kontaktuan jartzeko, goxatzeko, takit. Festa berezi batea zuet horreta gure girua hobetzeko, nola jarriko gara kontantu zurekin? Esango zut, Instagramen dekote kontue, holan lana gaitik atararen, Amaia egidazu, deitzen da kontue, da araxegun, da bertatik idatzi, gure izen eskero. Amaia, hori bat zuen izatea, Bardin. jarraitu goxatzen, goxatu agazten guda noi, eta zuek bai, hortxe, eskerrik asko doteatik. Agur lagunak.